Esperando aquí. Ongi etorri berandu egiren albistegira. Donostian Bilduk Espainiako bandera kendu du udaletxeko mastatik eta Rosa Díez UPyD alderdiko ordezkariak agindu du berriz jar dezatela. Ikamika horren inguruan Pepe Rubianesek egin digu analisi politikoa. A mí la unidad de España me suda la polla por delante para dentro. Y que se metan a España ya en el puto culo a ver si les explota dentro y le quedan los huevos colgando los campanarios. Que vayan a cagar a la puta playa con la puta España, que llevo desde que nací con la puta España, vayan a la mierda ya con el país, ¿eh? Y dejen de tocar los cojones. Carrero Blancoren hilketari buruzko pelikula eskaini du ETV-k eta iradoki du ziak lagundu ziola etari atentatua egiten. Misterio gehiago argitzen ere saiatuko da ETV aurrerantzean, tartean nola ikasi zuen Patxi Lopezek irakurtzen. Irak berrera ikitzera bideratutako 6.000 milioi dolar galdu dituzte estatu batuek joan den astean. Analistek diote herrialdeko diru funts publikoetan inoiz egin den lapurretarik handiena dela. Euskal Herrian horri esaten zaio proiektu estrategikoetan inbertitzea. Eta bukatzeko, Kirola pilota enpresek erabaki dute Oñatz Bengoetxeak jokatuko duela Aimar Olaizolaren kontra buruzburuko finala. Finalerako Xala sailkatu zen arren. Erabakiarekin, haserre, Xalak pilota enpresen ordezkari guztiak hil ditu, baina justiziak erabaki du Bengoetxea joango dela kartzelara. Mila esker azken bi asteetako lehiaketa honetan parte hartu duzuen guztioi. Donostiako Zientzia Museora joateko bi sarreren irabazlea Gotzon Perez da. Zorionak. Hauteskundeen ostean, Nafarroan eman den aldaketa bakarretakoa du oinarri datozen bi asteetarako gure lehiaketa berriak. Erantzunak betiko helbidera igorri. Beranduegi abildua@argia.com. Sari berria atzera ere lau gurpilen gainean datorkigu. Tolosako, Gipuzkoa, indoor kartinen abiadura maite duten bi lagunentzako sarrerak dauzkagu. Eutsi goiari eta parte hartu. Malen horrelako gatazketan, elementu etnopolitikoak dire importantenak. Gure kasuan, elementu simbolikoak direla importantenak. Negoziazioa baldin badago elementu simbolikoi buruz, iaia zinezkoa da konponketa bat lortzea. Espainiako identitatea, euskal identitatea, identitate frantzesa, dire identitateak oso sakonak eta oso. Eta orduan, nola negoziatu identitate horiek daukaten simboloak eta hori da zaiena. Eta ganera, gure kasuan, autogobernua hain altua denez, elementu tangible guztiak, iaia guztiak, negoziatu egin dira dagoeneko. Harold Wood dokumentalean oso ondo azaltzen dagoena, berak esan du, bere haien lana, Ipar Irlandezan zela, tea prestatzea, hori da. Hau da, esparrua antolatu jende ezberdinen arteko elkarrezketa posiblea egin ahal izateko. Bitartekari edo erreztzaile ezakit nola definitu nahi dugun, asko egon dira eta seguraski batzuk izugarriak eta Brian Currin baino ez dakit, hobeagoak, ez da? Baina bera egon da, momentu klabean, eta bera izan da, kapaz, pizkat, ezkera ebertzalean zegoen eztabaida, era positibo batean kanalizatu. Ezin da ulertu, nire ustez, azken bi urteetan Euskal Herrian gertatu diren izugarrizko aldaketak bere kontribuzio barik. Argazki globalago bat egin behar da, eta bera kokatu beste konstelazio komplezu baten barruan. Jonathan Powell izan da Tony Blairren aholkulari pertsonala, orain dino erresuma batuetan da
lehen mailako pertsonaia. Bera izan zen, ba, Ginebran egon zena, mai gainean negoziatzen eta Espainiako gobernurekin. Diskurtso hori, ba, gure gizartean dagoen diskurtso hori argi eta garbi azaldu. Eta horrezagatik, ganera, sartu dugu korte horiek, ba, justo, ba, dokumentalaren tesiaren kontra, Pastorren kasuan, korte ezberdinak zeuden erabakitzeko, hautatzeko, batzuk segurazki gogorragoak, eta saiatu egin gara, pizkat, ez simplifikatzen alderdi sozialistaren diskurtsoa. Gauza berezia hartu zen hori eskabetzain kontribuzioarekin, eta ze Rufirekin elkarrizketa grabatu genuen, berak hori Radio Euskadin gauza bere esan baino lehen. Eta segurazki ogatzen zara, ba, izugarrizko eztabaida sortu zen, ba, beraien hitzak, ba, gu grabatuta genukan hori lentzoago. Eta gu bagenekien ba, izugarrizko importantzia zeukala, ezta hori. Rufi hori ezatea, ganera, bera izan zen Ginebran egon zena, importantzia zen bera eta Jonathan Powell dokumentalean euki kritika egiteko momentuan, edo kritika baldin badago dokumentalaren inguruan, ikustut, egin daiteke, ba, han ez dago zenak, segurazki, Aralarren testimonio bat, Aintzan eren testimonioa da, edo Patzi eren testimonioa. Importantea zen, bebai, ezkera bertzalaren, bueno, eztabaida eta transizioa ondo ulertzeko. Brian Currynek badaukala influentzia handiago ezkera bertzalean. Eta ganera, berak ez du inoiz hori ukitu, bera hasi zen bere lana egiten ezkera bertzaleak eskatu zuelako. Aprobetxatu egin dau hori, sare handiago bat egiteko, eta mundu guztiekin loturak eraiki. Eta nik uste dut hori da posizio inteligenteena, hau da, aprobetxatu ezkera bertzaletik etorri dela ezkaera, prozesu osoa mugiarazteko. Toloñoren gerizpean dago Eskuernaga. 43 upategi eta 318 biztanle dituen Arabar Errioxako herria. Luis Cañas, Izadi, Arabarte, handute egoitza ardogile sonadun askok, baita upeltegi txiki ugarik ere. Kandido Besa upategira zuzendu gara, Estibaliz Besa eta Lorenzo Gorroñorekin elkartzeko asmoz. Masti zaintzak bizi dituen arazoak eta krisia gainditzeko abian diren bestelako produkzio ereduen berri izateko. Kandido Besan 5 urte dira ardo ekologikoa egiten dutela. Ardo hau eta salmenta zuzena dira euren marka. Orain dela 7 bat urte hasi ginen mahats ekologikoa ekoizten, lurra egon behar da, bueno, hasieran kutsatuta dago eta garbitu behar da pixkat 3 urtetan. Lurra analizatzen duzu eta badauka gehiegi ez dakit zerrena, gutxiegi ez dakit zerrena, desoreka pila bat dago, ba hori, hiltzen ari gara gure lurra, ez? Eta orduan, ba, bueno, guk esan genuen, ba, zaindu behar da pixkat, ez? Beste munduko gauzarik, ba, zaindu, lurra zaindu, gure ingurua zaindu eta lurra zaindu. Eta pixka bat, ideologikoki, ba, hola pentsatzen genuelako. Hau da, produktu kimikorik gabeko produzioa da, ongarri organikoak eta mahatsa da berez ekologikoa. Gero elaborazio prozesua berdina da. Mahatsa ekartzen dugu, andanara edo lagora bota, hartzidura alkoholikoa egiten du, gero zapatu egiten dugu, ardoa atera. Gure aitak eta lehen horrela egiten zuten lan. Hortatzen dana, orduan tratamentoak askoz ere gutxiago ziela. Azkenean,
ekologikoa markarik ez litzak izan beharko. Izan beharko litzake marka bestea. Oain ezin dugu zigarro bat erre parke batean, ume bat, kolumpio batean ari dalako kilunkan, klan, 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 eta gu mahaztian nahi dena bota ezak. Bai, hori da. Bide berriak jorratzeko ordea, ez dira gutxi sektoreak bizi duen egoera kaskarrak eragindako oztopoak. Batetik, besaren ustez, upategi handiak krisiaz profitatu dira. Bestetik, esan daiteke Europar Batasunak zein Espainiako gobernuak hartutako neurriak ez direla egokienak izan. Bien bitartean, krisia gehien pairatzen ari dena 9 ordu lan egiteagatik 35 euro kobratzen dituen mahats biltzailea da. Gehienetan etorkina. Bueno, oso egoera txarrean, matxaren preziak ikaragarrizko gora berak izan ditu, azken 20 urtetan nik uste bizi guztian ala izan dela, baina orain konturatzen ari gara luzerako doazela urte txarra. Nork eragin duen hori? Izan liteke urte askotako nekazal politikak, hemen landatu da, landatu beharretzana, kontua da, numeroak ez direla ateratzen, mahats asko ari da orain ordaintzen produzio kostotik azpira, behar bada, araba mailan nekazal sektorian zan etorkizun pixka bat zeukan bakarra, badakigu patata nola dagoen, badakigu tabakoaren zea nola dagoen, soldata bat ateratzeko laboreekin bai garagar edo gariekin eta izan bat 1000 hektarea eraman behar dituzun, soldata bat ateratzeko, eta hau pixka liberatzen zan, eta ikusten dugu, ba, datorren urtetarako oso oso oso, oso kontu eskasa eta txarra daula. Orduan, ez dakigu garbi, nork edo ze gela izkututan egiten dituzten bilerak edo norbaitek antolatzen duen kontu guzti hau, baina garbi dago nor sufritzen duen eta nor pagatzen duen. Hemen lehenengo sektorea da okerren dagoena, lehenengo sektoreak gero estutzen du eta zanpatzen du bere azpian dagoena, eta bere azpian dagoena da mahats biltzailea, gainontzeko lanak egin behar dituena mahatzitan, eta hori da ba, gainbera. Eta aurrek urtean eta aurtengoan izan dira 2 urteak interprofesionalak ez duela gaitasunik izan mahatsari prezio minima jartzeko. Eta jendeari baldin bada mahatsa saltzen, kostatzen zaiona baino merkeago. Hor dago beste zarata bat, landaketa librea noiz etorriko den, ez dakigu 2014ean, 2016ean, hor ziora batzuk banatzen dira, urte batzuk esaten dira, hori gertatzen den egunean, denominazioak desagertu egingo dira, eta euskalo, nola jarraituko dugun edo... Horrela ere ez gara elkartzen, presioa egiteko edo kultura hori ez dau, hemen bakoitzak bedia eta ez, nekazal munduan hola da, eta nik uste dut, hortan ere presio pizka bat egin genezakela. Izan zirelako gara, garelako izango dira lelopean, Araba Euskaraz ospatuko da Laudion igandean, ilaren 19. Leloak adierazten duen moduan, Laudion eta orokorrean Aiarako baiara osoan Euskara berpizteko lanean ibili zirenak omenduko dituzte. Era berean, herriko ikastolaren 40. urteurrena ospatzeko ere baliatuko dute jaieguna. Araban bagara, Gipuzkun bagera, Xiberun bagire, da Bizkaian bagara. Euskalkiek leku propioa izango dute Araba Euskarazen, eta horien omenez jarri dizkiete izenak ibilbidean zehar egonen diren laugune nagusiei. Bagare, bagera, bagire eta bagara. Era guztietako ekimenak egonen dira horietan, besteak beste, Txapelpunk, Zesateek eta Gobernors taldeen kontzertuak. Araban bagare, Gipuzkun bagera, Xiberun bagire, da Bizkaian bagara. Araban bagare, Gipuzkun... Araban euskara bultzatzeko aukera ederra igandean Laudion. Da Bizkaian bagaran.